Eguerdion, itxortan 1997 kultur elkartean, prentsaurre hau, deitu dugu, horratzien jartzen dagoena aurrera eramateko. Hau da, fasistak gogora memoria instituto zerrendatik kanpora. Gurekin daude, baita ere, frankisterenkin borrokatzera behartu zituztenen arrasateko zenideak. Eta ados daudenak gure eskaregarekin. Gogora memoriaren bizikidetzaren eta giza eskubideen institutuak, memoria historiko atalean, Euskadin gerra zibilian hildako biktimen zerrenda bat dauka eginda. Bi kategoriatan banatuta. Bat, matxinatuek eragindako hildako biktimak. Bi, errepublikanoek eragindako hildako biktimak. Bakoitzak hainbat sarrera dauka. Eta bigarren kategoriako azken atalean, fronte matxinatuak hildakoak deitutako zerrenda ikus daiteke. Hor daude erregistro gehienak, 5.975. Eta hor sartzen dira Euskal Frontean edo estatutuko beste leku batzuetan hildako Euskal Herritarrak, naiz Euskal Frontean hildako herritarrak jatorria edozein dela ere. Arazoa dator persona horiei buruzko kontraste historiografiko txiki batekin. 1926 uztailaren 18ko estatu golpe frankistaren alde agertu ziren erreketeak, falangistak, Kondor Legioko hegazkinlari alemanear naziak, fasiste italiarrak, goraipotuak izan zirenak Euskal Probintzien konkistan egindalon lanagatik edo Espainiaragatik eta Jangoikoaragatik hil zirelako, gogoraren gunean daude izegita. Irailaren 28ko 9/2023 legean Euskadiko memoria historikoena eta demokratikoarena lehenengo artikuluan aipatzen da. 1956ko golpe militarraren eta diktadura frankistaren aurrean eskubide eta balio hori defendatu zituzten ezaguera, aitortza eta duintze egitza. Gogorak ez ditu beteko lege horren helburuak, baldin eta leku bat ematen badie golpe militarraren garaipenaren alde borrokatu zirenei. Biktima taldira frankistei lagundu zieten falangistak, erreketeak, matxinotutako armadako soldauak, guardia zibil golpistak edo militar atzerritarrak ere. Gure herrian, Euskal Herrian, bi erakundek lantzen dute memoria historikoa. Eta horren barruan galdera espezifiko horri ezaio berdin erantzuten. Eusko Jaurlaritzak gogoraren zerrendetan sartu ditu bi bandoen hildako biktimak. Nafarroko gobernuak oroibidea Camino de Memoria plataforman frankismoaren biktima bakarrik aipatzen ditu. Bando matxinato frankistet bat bera bez. Ikusi dezagun adibidetako batzuk gogoran zerrendan. Nafarroan frankistek fronte matxinatuaren hildakoak inskribatu zituzten Jangoikoagatik eta Espainiagatik erorita hil ziren eroi gisa. Oroibidean Nafar plataformak ez ditu aipatzen. Eta Euskal Autonomia Erkidegoan gogora sartu ditu fronte matxinatuaren hildakoan zerrendan. Salatu gura dugu, irain egin zaiola gure memoriari eta akats historiko larria dela gure eskuetara iritsi zaigun txosten luze, zehatz eta ondo dokumentatu bat irakurrita gero. Horren zertzelada batzu baino ezin ditugu jorratu, baina gure asmoa da gai hori gizarteratzea, memoria taldeetara zein udaletara zabaltzea. Intxorta 1997 kultur elkarteak ehundaka lekutasun jaso dugu, 1989 geroztik. Bai lehendabizi bizirik atera zirenak, gudari milizianoak, bai geroago ondorengo zenideanak. Hortaz eta tokian tokikoa landuz, gure jakintzare ekartzen dugu. Zerrenda horietan irlatzen denarekin ez bat adotere. Hona hemen beste argudio bat gogora institutuaren webgunean matxinatuen bandoan hildakoen zerrenda ezabatzea kontuan hartu dezazuen. Zerrenda hori oinarrituta dago talarria da gainera hau. Batez ere matxinoen ondorengoek Fundazion Popularari buruz ari gera. Fundazion Popularra da Pepek egindako fundazio bat, eta Pepe dano dakigu nundi datorren.
errekete eta voluntario gisa sartu dituzte persona batzuk, eta benetan ez ziren hori izan. Inoiz ez ziren erreketeak, eta voluntarioak ere. Haietako batzuek gainera aurre egin zioten golpe militarrari, Amaiur bataioian adibidez Arrasatekoak. Eta preso hartu eta gero behartu zituzten matxinoen bandoan borrokatzen. Gogora institutuak datuak hartu ditu gure liburuetatik, baina ez da egon gurekin. Ez ditu kontuan hartu memoria elkarteak urte askoan familia askoren testigantzan jaso zen ibili direnak. Izan ere, testigantza horiei esker, hemen salatzen dugunaren adibideak dokumentatu dizakegu. 1939an, fasistek Arrasateko parrokiako arkuetan plaka beraiek izena jartzea, persona hauei egin zitzaien azkenengo iraina izan zen. Ondo zekiten fasistak ez zirela eta behartuta eraman zituztela. 8 hauek daude plaka horretan agertzen direnak. Esteban Elorza Olalde, Francisco Gastañares Elorza, Gregorio Romengoa Ceciaga, Sabino Ortiz de Guzmán Gallastegi, Carmelo Banazategi Zubizarreta, Ramón Ugalde Lizarralde, Ángel Etxebarria Berizabar eta Juan Arrese Orbegozo. 955 arrasatearrek borrokatu zuten bi fronten lehen lerroan. 552 golpe militarraren aurkako erresistentzian. Eta 203 matxino moduan edo matxinoekin. Azken horien artean, 250 gazte joan ziren kintez bidez matxinatuen lerroetan goratzen ziren ideekin batere ados egon barik. Froga ditu esateko, Loyola San Ignacio Arreketen tertzioan borrokatzen behartu zituzten persona batzuek igez egin zutela golpeari aurre egiten zioten lerroetara. Hoien artean, Mondrago Tarradana, Felipe Barrotea Bengoa Gaztañaga, Leoncio Ortiz de Guzmán Gallastegi, Honi Bixok Amaiur Bataioikoak, Ignacio Lazabal Larrategi eta Guillermo Kuldaizan. Eta hau guztioi da bakarrik kontuan hartuta Arrasate buruz ari garela. Hau da, gogorako zerrendentan dauden 12 persona matxinuten banduak ez ziren matxinatuak. Hori, begiratzen badegu Euskal Herriko herri guztietan, segurutik ehundaka batzu diesela, hor, zerrenda horretan matxinuten bandua ez zirenak egon behar. Bueno, ni naiz horien arteko ondorengoa. Eta hemenago aitari zordio dalako, berak zuen mina anaia hil zutelako beharretzuen lekuen. Aipatu duen Ramon Ugalde Lizarralde zen, gure Erramon etxean. Gure aitaren anaia zarrakoa. Eta berak kontatzen zuen, eta ni kontatuko dudana, beste etxe batzuetan kontatuko zuten, urtarrilean egin zituela 21 urte eta etxera etorri zirela soldau, joan behar zuela zanaz. Berak ez zuen nahi eta beste lagun batekin batera biek igez egin zuten. Sekula ez zuten jakin non egon ziren, nik uste dut ala moduz edo zen modutan ibiliko zirela, hilabetean hor galduta, eta azkenean itzuli zen etxera. Eta behin etxera itzulita, ez zeukan besterik soldau joatea baino. Guzti hori 38an izan zen, 1938an. Eraman zuten, Euskaldun asko omen zeuden bere, nik gerrako konturik batalloi eta olakorik ez dakit, baina bere batalloian. Euskaldun asko omen zeuden, eta pilo bat hil omen zituzten. Urtarrilean kinto bihurtu eta maiatzean zerraldu elkarri herrira. Hori izan zen. Eta gure mina izan zen, gogorak atera zituenean zerrenda hauek, ikusi genuenean gure osaba sublebado moduan. Gure osaba ezen sublebado. Eta horregatik nago hemen. Guzti horien, ez nahi inor izena hartzeko, baina adibide bat moduan. Plakarena. Plakan ere bazegoen,
eta plaka, uste dut, 2 bider bota zutela, plaka hori, eta gure aita postu egin zen plaka hori apurtu zutelako. Eta etxeko batek esan zion, bueno, naia ere hor dago. Eta bere erantzuna izan zen, uni umean nintzen da, gogoan daukat aita, bere honetik irten da, ez zuen hor egon behar. Gure etxean izan da oso gai traumatikoa esango nuke. Gure aita kontatzen zuen, baina arrebek eta ez omen zuten askori kontatzen. Osa, gogorra, oso gai gogorra. Ez zirelako bandorretakoa.